bai gaztaroan irakurle bezala, bai idazle bezala hasi nintzenean erabezaroan idazten da gehien praktikatu izan dudan generoa. Praktikatu dezaket novela edo saiakera edo bestelako generoak eta azkenean beti itzultzen naiz ipuinera. Irakurlearen kolaborazioa gehien eskatzen duen generoa eta erronka hori gustatzen zait eta naiz nekatu. Bada liburu bera eta aldi berean ez da liburu bera, ez? Badago transformazio bat, da oinarria, abiapuntua inoiz ez liburua da, 2014koa. Eta hortik abiatu naiz liburu ezberdin bat egiteko neurri batean naiz eta lehen gaia berbera izan. Abiapuntua inoiz ez askoz ere askotarikoago liburu bat zen, anitzagoa, oso ipuin ezberdinez osatutakoa, eta hemen egin dudana da liburu horren nolabaiteko destilazio bat. Liburu fantastiko bat egin dut, ipuin fantastikoen liburu bat, niretzako dena bestalde ipuingintzaren nolabaiteko sorburua. Gure eguneroko errealidadean ezkutuan dauden alde ilun horiek, hain zuzen ere, fantastikoaren bitartez azaleratzen saiatzen bainaiz. Bai, fantastikoak nik uste du badaukala, funtzio hori. Oso errotuta dagoena gure errealidadean, gure egunerokotasunean hortik abiatu egiten dena. Eta alde horretatik bai iruditzen zait argitu dezakela errealitatea eta agian bi zentzutan egin dezake fantastikoak hori. Alde batetik gure errealidadearen ustezko normaltasunean elementu anormal batzuk txertatuz, hau da, normaltasun hori tensionatuz, muturrera eramanez. Eta bestetik iruditzen zaiz fantastikoa ere erabilgarria izan daitekeela, gure bizitza kaos bada, eta fantastikoak, imaginazioaren ariketa puru, garbi baten bitartez, neurri batean orden bat eman diezaioke. Nik izaten dudana da ideia bat bururatzen zaidanean ipuin baterako, txinparta bat izaten da, izan daitekena gertatu zaidan zerbait, ikusi dudan zerbait, kontatu didaten zerbait. Eta orduan egiten dudana da hori, bizkor joan eta apuntatu kaileratxo batean. Eta neurri batean egiten dudana da garatu minimoki, orrialde bakar batean albaldin bada eta puntuka ideia. Ze pertsonan idatziko dudan, zein izango den gai nagusia, pertsonaiari buruz, eta normalean hor ja amaiera ere ipintzen dut. Eta bakarrik orduan hasten naiz idazten. Nik amaiera garbi izan gabe naiz sartzen inoiz ipuin baten idazketan. Zuzenketa batzuk egiten ditut nik neronek ipuina biribiltzen dudan arte, gero badaukat irakurle bat konfiantzazkoa, eta berak ere zuzenketa batzuk egiten ditu. Eta gero egon daitezke beste zuzenketa batzuk hain zuzen ere edizio prozesuan gertatzen direnak eta editoriarekiko kolaborazioan sortzen joaten direnak. Badago azkeneko aukera bat, zuzenketetarako nire kasuan dela autoitzulpenak ematen didana. Eta prozesu horretan ere, ez dezu bakarrik itzultzen, baizik eta akatsak zuzentzeko, beraz autoitzulpena ere zuzenketa prozesuaren barruan sartuko nuke. Nire ama hizkuntza gaztelania da, eta izan ere nire sorkuntza hizkuntza nagusia, nerabezaroan eta gaztaroaren zati handi batean gaztelania izan zen. Zitzaidan bururatzen euskaraz jakinda ere euskaraz idatzen ezakenik. Bizitzaren zirkunstantziengatik euskara bihurtu egin zen momentu batetik aurrera nire komunikazio hizkuntza nagusia, bai familian, bai lagunen artean, baita lanean ere. Eta horrek eraman ninduen euskara bihurtzea ere nire sorkuntza hizkuntza nagusia. Euskara nire hizkuntza den bezala, gaztelania ere badela. Euskaraz bezala nik uste dudan badaukadala estilo bat. Eta horrek neurri baten eramaten nau autoitzulpenera. Eta horrek ere nolabait autoitzulpenaren erabilgarritasuna erakusten dit.